Eusko ikaskuntza, jakitez. Kulturarloa hemen Euskal Herria irratian. Kulturgintzaren arloan barneratzen gara Eusko ikaskuntzarekin batera Euskal Herria irratian kultur adierazpenen zabalkundea horixe da geure asmoa saio hauetan. Museoak hartuko ditugu hizpide eta geure bide gidari Oskia Ugarte izanen da. Joan den egunean aditu genuen museoen nazioarteko eguna zelata, eta geure artean badira noski museoak. Sorta bat bada, asmoak proiektuak ere hoien inguruan. Museoen balioa, kulturaren zabalkunderako, eta bereziki hori baita Oskia Ugartek duen espezialidadea arte plastiko eta oraindik gehiago esanen genuke, arte garaikidearen zabalkunderako. Betire museo historiko batzuk badira, hemen Nafarroan, Aldeztarrean, Iruñan daukaguna. Hortik hasi baina behirada eman nahiko genioke mantso batzuri eta besteri, Oskia Ugarteren ezagutza eta kualifikazioa aprobetxatuz. Museo arte garaikidearekin zerikusia duen lanetan hortxe espezializatua dabil Oskia Ugarte. Gehien bat arte garaikidean ibiltzen naiz, baina nik uste dut orain Nafarroan baita oso modan jarri delako edo uste dut kezka edo piztu duelako gehien bat artistak mugitzen hasiri direlako, gestoreak baita, eta nik uste dut testuinguru hori igual Nafarroan indar hartzen ari delako. Bai. Zuk zuzenean lotura ez bakarrik, baina zesanen dugu batez ere Oteiza museoarekin eta hortxe daukazu? Bai, hori da, gehien bat Oteiza museoarekin lan egiten dut, nik uste dut baita Nafarroan aldi baterako erakusketak antolaketan haiek direlako pixka bat erreferentea. Lau hilabetero antolatzen dute bat, eta erakusketagoen koordinaketa egiten dut. Orduan behiratuko diogu horri, baina hasi indezakegu museotan klasikoena, Nafarroko museoa esaten zaiona, hor Santo Domingo alde horretan dagoena. Berritu dute, egin batean, batipat antzinako denboretako arkeologiari eta eskenitakoa eta hortxe dago museoa. Oskia, beirada bat eman, ezagit, deskriptibo, valoratibo. Bai, Nafarroko museoarekin ikustu dut gertatzen dela da, beti eremu berdina mugitu izan dela, arkeologiaren inguruan, arte edo erdiaroko artearen inguruan, Nafarroan dagoen arazoaren inguruan, beti Doneiako bidea, eta gai berdinei buelta eta hori dela eta ikusleak aspertzen dira. Azken aldian hasi dira arte garaikideari buruzko erakusketak antolatzen, ez dira erakusketa ikusgarriak bat ere ez dira oso interesanteak, gauza oso konkretuak eta adituentzako. Orduan, nik uste dut arazo handia dagoela. Beste aldetik ere esan behar da, hien alde, aurrekontuak oso txikiak dituztela, halako museo bat mugitzeko behar diren aurrekontuen igual erdia daukate. Izaten duzunean, Nafarroko museoan mugitzen ari direla, arte garekidea zerbait, ez dakit, zaren zigari buruz egin dituztenak edo bestelako, ez? Bai, hori da, igual nik arte garaikidea esaten dut, baino termino ez da guztizko zuzena arte moderno, esan beharko genuke, bai, ez da arte garaikidea ez da gaur egungo artea edo gaur egun ekoizten den artea, baizik eta azken urtetan ekoiztu den artea, baina, adibidez, argazkilaritza sartu dute, hori nik uste dut aurrera pausu bat dela. Orain ikusi beharko da, egingo duten erreforma horretan ze gertatzen den. Handitu behar dute museoa, zegoen hortzaindegiak kenduta, eta pena merezi duen edo ez? Betire inbertsio handia izanen da. Hori da, museoa, zuk beirada kritikoa eman da ere,
historikoa da, gehien bat hor dagoen museoa, baina mantenimento gastok beti museo batek handiak ditu, hor behar da diru sarrera handia. Bai. Mantenimendua besterik ez, aurrekontuaren gehiena eramaten du soldatak, bai, teknikoen soldatak, subkontrata horiek, direla salatan ibiltzen den jendea, segurtasuna, eta atea irekitzeko behar diren gastu horiek horrek eramaten du aurrekontuaren gehiena. Ez dago gero aurrera egiteko dirurik. Bai? Bueno, gauza da, adibidez, aipatu behar da Gustavo de Maeztun, Lizarran barkatu, egin behar dutela Proyecto Zero, izeneko edo presupuesto zero, ez dut ongi gogoratzen izenburua, baino gauza da, helburua da aurrekontua hutsa izan da, ez dute dirurik, erakusketa bat egiteko, baina ere artistak inplikatuko dituzte eta haiek bidaliko dituzten artelanak ekoiztea ez du dirurik kostatuko. Alau batean bidali behar dute, txurita beltzean, eta grafikan edo mundu grafikoan ibiltzen diren artisten baliabide eza izango da gaia. Bai? Bueno, pixkatxo kante egiten zego, ez da egiten, ematen du alde batetik, karo, instituzio publikoa izanik, museoaren kudeatzaile direnak, zesan genuke kopeta behar dela hori egiteko, edo aldi berean gauden egoera honetan irudimena edukitzea, nola ikusten duzu hori, debalde antolatzea artiste kontura, artisten bizkar. Bai, gauza da ez dela Gustavo de Maeztu museotik atera ideia, baizik eta arte garaikideari buruzko plataformatik. Badago artista eta kudeatzaileak eta teknikoek antolatu duten plataforma bat, eta plataforma horrek sustatzen du parte hartzea, idei berriak sustatzea, kultura eta artearen inguruan mugitzen garen agenteekin kontatzea eta halako proposamenak egitea, bai, agian ez gaude kulturaren edo artearen momentu hoberenean, baina ere badaude irudimena lantzen baldin badugu badaude proiektu hauek ateratzerik, bai. Horiek proposatu diote Gustavo de Maeztu. Orduan jo dugu esaten ari garen bezala Lizarrara, Gustavo de Maeztu, zen horrekin, eta berez zer museo horretan pintura, bestelako elementua daude, eta esaten duzu zer sortzaileek berek egin dutena, formato txikiko lanak dira, hori noizko gauzatu liteke edo nola hori? Bai, nik uste dut bizpahiru hilabetetan aurrera eramango dela, erakusketa bat antolatu nahi dutean bertan, museoan, baino baita web baten bidez egitea erakusketa gauza berria baita, oso merkea, baino, halako ekimenak artea sustatzen dute, ezagunak egingo dira, eta nik uste dut oso jarrera ona dela, bai? Ezin dugu ahaztu, zuk esaten zenuena Mikel, gero museoak berak sustatu behar duela eta dirua eman behar duela halako jardueretan ere, hori beste gauza bada, baina halako proiektuen ikuste dut oso freskoak direla eta aurrera ateratzea merezi duela. Eta ze petan edo nola dago, zuk informazioa dukasunez, Gustavo de Maeztuko horretan eta obrak zer entregatu, ze kriteriorekin hautatuko dira, edo presentatzen diren guztiak onartuko dira, edo nola? Ez, printzipioz ez, plataformara aurkeztu behar dira, badago plataformaren web orrialde bat, eta informazio guztia dago, baina zuk aurkeztu behar duzu, artista bezala aurkeztu behar diozu plataformari zure artelana, eta printzipioz politena izango zen guztiok parte alizatea. Baina agian lan gehiegi jasotzen dituzte eta kriba bat egin behar da edo aukeraketa bat, baina printzipioz nahi duten artista guztiak parte hartu aldute. Badakigu adibidez oraingoz Frantziatik artista batzuk edo kolektibo batek aurkeztu dela zeozer, eta badirudi mugitzen ari dela. Ze epeetan noiz ikusi izan da? Oraindik ez daude epeak jarrita, proiektua onartu berri du Camino Paredesek, zuzendariak, eta lanean ari dira oraingoz. Eusko ikaskuntza, jakitez. Oskia Ugarterekin ari gara hemen, Nafarroko museoan sartu irten bat egin dugu, Gustavo de Maeztukoan ere egin dugu, gehiago esan litzek askoz gehiago esateratako Nafarroko museoan, hor erakusten zer ari diren biztan,
fondoetan, bildumetan ere, gordailuetan ala esaten da, material asko dagoela ikusten ez dena, hori ere, ez da hit, horren besterainoko den ez den? Bai, normalean 180 ez da erakusten, baina museo guztietan normala da, bestela museo batean ibiltzea, pues, ez dakit nola ditu, baina olako esperientzia psikotropiko bat izango zen, guztia ikusi albat genu, baina printzipioz hori 180 erakusten da. Gauza da, aurrekontu onak izan da, fondoan dagoen artelanak eta erakusgai dauden artean trukaketa egin daiteke, bai? Mugimendua egon daiteke, baina horretarako ere dirua behar da. Behar duzu ekipo bat hori egiteko, kontserbadoreak nahiko zorrotzak dira artelan bat mugitu behar denean, eta denbora eta dirua behar da. Baina suposatzen da oberena hori litzatekela, bai? Adibidez, Oteiza museoan asko gertatzen da, trukaketa asko daude. Bai. Bueno, beraz, oietxek eta nedutoskia orain esatea Iruñerrian, hor joan diren urte hauetan antolatutakoaz, Alzuzan, Oteizaren museoa eta etxea, uartekoaz ere, biratu behar diogu horri. Bueno, oiek zer dinamismo handiagoa dute, Oteizako ez da zerenaz hariko gara, hor gestioaz eta nola eta nork egin, eta hori da alde bat antolamenduarena. Bezetik, nobedaden aldetik, erakargarritasun aldetik, kalidaden aldetik, Oteizaren museoan zer da hor dagoen. Bai, alde batetik erakusgai dago bilduma deitzen dena dela, Jorge Oteizak Nafarroko herriari utzitako ondare osoa direla bere eskultura guztiak, eta beste aldetik bere etxea ere bisitatu daiteke, baino gero indar handia ematen diot edo indar berezia jartzen dute aldi baterako erakusketetan. Esfortzu izugarrizko erakusketak dira hauek, beharrezkoa dira tekniko asko parte hartzea, esan bezala nik koordinaketa egiten dut eta pertsona asko parte hartzen dute halako erakusketetan, bakarrik 4 hilabetetan egoteko eta Altzuzan mendi gainean egoteko. Askotan pen ematen du, baina hola gertatzen da, eta nik uste dut indar berezia jartzen dutela halako erakusketetan Oteiza museoan. Beraz, hor ematen du eskaintza bai egiten dela, indarra egiten da, gero zer gertatzen da, oso bazterrean, oso margenean gelditzen da, Iruñerrian Alzuza eta Alzuzan hor, mendimagal hortan. Bai, jendea, askotan gertatzen da, dibidez, aurrekin gurasoak igotzen direnean tailer bat egiteko, ze urruti zaudete, ni aiaz gara iristen, eta gero ikusten badakizu asteburutan itaroan daudela, hortxe behian, bai? Baina jendeak badu alako muga bat, ezaki zergatik, baina itaroa pasataia, ia aezkoan daude, badiru ia hori bidai bat dela edo ateraldi bat, eta berez oso hurbil dago, musea, baina, hor muga dago. Eta hor orduan ze pasatzen da, promozioa da behar dena, jendearen ohitura, norendako da, erakargarri hemen Iruñerriko jendearentzako, kanpotik etorri beharko lirateke bisitariak? Bai, hori da gauza, nik uste dut bi faktore daudela, alde batetik, oraintxe aipatzen zenuena interesarena, norentzat edo norentzako programatzen da Oteiza museoan orain arte edo esan dezakegu gaur egun arte hori da izan den igual kexu nagusia eruditoentzako programatzen dela bakarrik pertsona konkretu batzuentzako, jakintsuak edo materian adituak direnentzako eta beste guztiak galtzen direla, halako gaietan. Ez dut uste, baina nik uste dute bultzatu behar dela jendea igotzea, ze askotan sorpresa hartzen dute, iritsi eta bentsat eraikina, lekua eta etxea ezagutzarekin, esperientzia hon bat ateratzen da, horrekin aski da. Gero ja, artea ulertu, Jorge Oteizaren hutsaren inguruko teoria ulertu hori, albo batera utzi behar dugu, bigarren bisita batentzako adibidez, eta beste aldetik baita aipatzen zenuena, Joan zait. Ez, esaten nuena zen, periferian, marginalidadean, eta hemendik kanpoko entzako, ez bakarrik etxeko entzako, horiek ere erakarri, esan edut, ez bakarrik mugimendu txikia bezik, ez dakit beste hiri batzutan tabakigu, ez dugu aipatuko, baina
atzarriko jendea espreski etorri museo hori ikustera, horren bestelainoko pretensio eduki ote dezaken altzuzakoak, galdera bentsat hori zen. Nik uste dut ez dugula horren inguruan ibili behar, ez etxekoentzako da, eta etxekoek erabilita nik uste dut oso aberasgarriagoa dela. Kanpoko jendea ez da altzuzara etorriko, baina, bueno, badago portzentai txiki bat, kanpoko jendea etortzen dela, eta adibidez, orain dela gutxi japoniar bat ibili zen, esan da, baina nola ez dut teiza ezagutzen, txiki da ezagutzen duen, baina teiza ez nuen ezagutzen, eta sorpresa horiek eramaten ditugu, eramaten dituzte barkatu teiza musean, baina normalena da Nafarroko jendea, Gipuzkoako jendea, Euskal Herrikoak ibiltzea, bai? Eta baita, bueno, badakigu Nafarroan mugitzen direla katalan asko, alako pertsonak edo. Bueno, hortik ez dago urruti, alzuzatik ez dago urruti Uharte. Uharten jaia pluralean hitz egin behar da, bat lehendabizi arte garaikidearen, garaikide zentroa izena duena, haundia, eta nola behiratuko diogu honi, zer da, apostu haundi galdu bat, zer da hori? Badirudi baietz. Badirudi. Orain ikusi beharko da Javier Manzanosek egiten duena, baino printzipioz bai orain dela 5 urte ireki zutenetik ez dute zeratera. Ez da ezer lortu, ez dute jendea inplikatzea lortu, ez herria, ez kanpoko jendea, ez Iruñerrikoa, ez Nafarrokoa. Ikusi beharko da, badirudi Javier Manzanosek egiten duen apostua oso irekia dela, oso irekia, bai, indarra jarri nahi dio DEAK izeneko departamentuari, dela Departamento de Educación y Acción Cultural, badirudi horrekin, beste tokitan behintzat Musaken, Leonen adibidez, mugimendu izugarria sortu da horren inguruan, departamentu horren inguruan, ekintza asko bultzatzen dituztelako, jarduera pilo bat antolatzen dituztelako, eta baita ere, igual, inguruko jendearen edo zentruan parte hartzen duen jendearen parte hartzea bultzatzen duelako baita alako departamentu batek. Ikusi beharko da, baina badirudi, hola, hasiera batean, pinta ona daukala, ikusi beharko. Bueno, egitura hortxetago, horren mantenimentua zere, eta, karo, hemen ja akumulatzen ari gara. Solasaldiaren hasieratik Nafarroko museoa, Gustavo Maeztu, Oteizarena, orain Uharterena. Haueketan, formula diferentekin, batzutan fundazio eta beste, baina diru publiko forala, Nafarren dirua. Ez alda gehiegi hori gurea bezalako komunitate batean, ala ez. Nik uste dut ez. Gehien bat orientazio ezberdinak bilatzen dituzta, edo helburu ezberdinak dituztelako. Zer gertatzen da, realista izan behar dela, bai, halako zentru bat. Bilatzen dituen helburuak argi eta garbi jarri behar ditu paperean. Adibidez, ez da gauza bera Uharteko arte garaikideko zentroa edo Lizarrako Gustavo de Maeztu, ez dira berdinak, ez dituzte gauza berdinak egin behar, eta hori garbi utzi behar da, hasieratik. Oso helburu garbiak izan behar dituzte, zentru bakoitzak. Helburu ezberdinak izan da, eta zentru guztien arteko koordinaketa bilatuta, nik uste dut guztiontzako tokia dagoela, bai? Bisita jasotzen dituzte, eta behitu ze panorama jarri dugun, Lizarran hor dagoen zentru bat, zuzendari aldaketa jasotituela, ez dauzkala alako oso lerro garbiak, gero Uharten dagoen beste bat, beti zentro marginalei buruz ari gara, ez dago Iruñako edo Nafarroako arte garaikideko zentroa, eta lere bisita jasotzen dituzte. Jendea joan nahi du. Horren erakusle da hori. Jendeak bisitatzen ditu zentruak. Noiz arte, aspertzen den arte. Hori da gauza. Koordinaketa bilatu behar da, zentru guztien arteko lotura bilatu, eta ikusi orain plan de arte kontemporaneo honekin zerbait gertatzen den. Oskia Ugarte izan dugu Txitxerone, bide erakusle, eta ibilalditxo bat egin baldin badugu ere, zenbait museotan barrena, gehiago gelditu zaizkigu ezagutzeko.
eta aprobetxatuko dugu oskia ugarteren jakitate hori urrengo batean jarraitzeko. Geure bazterra botan diren museo, diren proiektuei ere begirada emanez. Kultur arloan eginen dugu, orain egin dugun modu honetan, Eusko Ikaskuntzarekin batera Euskal Herria Irratian egiten dugun kulturaren divulgaziorako saio honetan. Eusko Ikaskuntza, jakitez.